Barbantzoren ipuina ikusiko dezute. Kaixo, nitsi naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Paula naiz eta antzerki honetan Barbantzo izango naiz. Kaixo, ni Javier naiz eta antzerki honetan Amatxo izango naiz. Kaixo, ni Alejandro naiz eta antzerki honetan Astoa izango naiz. Kaixo, ni Mati naiz eta antzerki honetan Gaiztoa izango naiz. Kaixo, ni Mateo naiz eta antzerki honetan Gaiztoa izango naiz. Kaixo, ni Sara naiz eta antzerki honetan Bella izango naiz. Bazen behin Barbantzo izeneko mutiko bat, oso mutiko txikia zen baino, oso ausarta. Bere aitatxo eta amatxo rekin bizi zen. Amatxo, ni badaki ni txikia naizela baino oso ausarta. Bai, zen. Egun batean bere amatxo gaixorik zegoen. Ai, ze gaixo nagoen. Zer prestatuko du aitatxat Baskaria. Nik prestatuko dira. Nik. Baskaria prestatzen zegoen eta lapikoan erori zen. Ai, erori naiz! Kostata, baina atera lortu zuen. Ai, amatxo ja prestatu Baskaria eramaten dut. Bai, baina nola Astoarekin. Bale. Barbantzo astoaren belarrian sartu zen eta Baskaria aitatxori eramatera joan zen. Eraman aitatxoren gana. Zugara kizu bidea. Utzi bere astoari pakean. Magia da. Barbantzo aitatxoren gana iritsi zen eta Baskaria eman zion. Baina astoaren belarritik erori zen eta belarre artean galdu zen. Ai, belarretan nago, zer egingo dut? Orduan behi bat jan zuen. Barbantzo behiaren tripan oso kezkatuta zegoen eta bere amatxo ere. Barbantzo, nun zaude? Behiaren tripan. Eta nola erako zea? Beia kaka egiten dunean. Beia kaka egin zunean, Barbantzo atera zen eta joan zen garbitzera. Eta pozik bizi ziren.